Zuek guztiak izan nahi dugun Euskadiren irudia zarete. Zuen izen onarekin batzen gara handiagoak egiten gaituzuelako. Azken urteotan Euskadi erabat aldatu da. Ikanbilak alde batera utzi ditugu. Orain munduak herri moderno, irekia eta lehiakor bat bezala ezagutzen gaitu. Turismoan nabaritzen dugu, bi urte terdi igotzen. Inoiz ezagutu dugun hazkunderik handiena, eta elementu guztiak dauzkagu gure alde bide honetan jarraitzeko.